Euskara teknikaria udal batean ez naiz, baina hainbat udaletarako lan egiten dugu. Haize-AEKak azkenean aholkularitza ematen du udaletan eta udaltop gure agendan urtero dago. Gaiaren arabera haize eta AEKako hainbat lagunek parte hartu dugu bertan. Udaltop Euskara teknikarien bilgunea da eta bertan egiten dozuna da alde batetik beste udaletan egiten ari direna ikusi, ikasi, orduan beti daukazu aukera praktika onak hartzeko, esperientzia berriak, egiten ari zaren hori zelan hobetu eta halakoak ikasteko. Balio izan digu beti udaltopek. Ikastera joaten gara, baina azkenean guretzako plaza bat da. Zenan haizek zerbitzu bat eskaintzen du udaletan, produktu batzuk ditu, orduan aukera daukagunetan, zerbitzu horien berri ematea, edo hitz egitea, edo zertan izaretea, eta hori nola egin duzue. Hurbiltasun horrek bazkal orduan eta asko laguntzen du. Azkenean txartela aurkezteko eta halakoetarako ere. Gaur egun ikusten dugula euskara ez dela udaletako lana bakarrik. Eta are gutxiago ez da udaletako euskara teknikari lana bakarrik. Azkenean euskara herrian lantzen ari garenok dira udal teknikariak edo euskara teknikariak, baina horari gara aholkularitza ematen dugunok zerbitzuetan, euskara elkarteak daude, euskaltegiak daude, orduan ikusten ari gara euskara ez dela bakarrik udalaren lan bat. Herrian sustatu, erabili eta bultzatu nahi baldin bada, elkarlana nahitaezkoa dela. Orduan nik uste dut hori beste eragile batzuk ere ikusi dutela. Lehenengo aldiz joan nintzenen udaltopera, orduan azoka itezan. Eta lehenengo aldiz joan nintzenean azoka horretara joan nintzen, guk zerbitzu bat ematen dugu, orduan zerbitzu hori saltzera joan ginen. 2014an bestaldean egon nintzen, han eszenario gainean lan sala eta etzala eta erabilera planak berritzen. Orduan hor ere bilakaera nigan ere egin dut, bi aldetan egon naiz, azoka horretan hasi, eszenario gainean egon eta nire esperientzia kontatzen beste udal batzuetako teknikariei. Gaien aldetik ere hor bilakara bat egon dela. Lehen gaiak orokorragoak ziren, gero tartean egon dira oso gai zehatzak, eta azkeneko iazko eta aurtengo gaiak euskaraldia du ardatz, eta horrek bere beste buelta bat eman dio nik uste dut udaltopi. Seguruna hobetzeko beti dago, ezta? Batzutan, islariek gaia dela edo ez duzu asmatzen edo ez da zure gustukoa edo hor ere beti egongo da zer hobetu. Baina nik orokorrean esango nuke bide honean doala eta berritzen eta egokitzen beharretara.